Adolfo Urioste kalea berritzen hasi dira. Gernika Lumoko udaletxeak Adolfo Uriosteko maldan dagoen aldapa hobetu nahi du. Hain zuzen ere, kale horretako espaloitik bera joan da, lurra, Gernika Lumoko alkatea den Jose Maria Gorroñoren arabera, ez dago oso ondo. Horregatik aldatu gura dute eta berritu egin nahi dute. Horrez gain, bertan garajea duten autoen erosotasuna ere erraztu nahi dutela jakinarazi du alkateak. Beraz, Gernika Lumoko alkatea den Gorroñok azaldu du ez dagoela ondo ez autoentzako, ez da oinezkoentzako. Jendea jauzi egin ahal dela dio alkateak. Horregatik, irisgarritasuna hobetu nahi dute eta autoen sarrera eta irteera erraztu nahi dutela azpimarratu du alkateak. Aldapa gutxitu nahi dute eta horretarako malda jaitsiko dela azaldu dute Gernika Lumoko udaletxetik. Azaroaren erdialderako bukatuta egongo da eta honek 14.868 euro kostatu izan du.